Zer urtetan jaiozan Jose Miguel Barandiaran? 1877, 1889, 1901. 1989. Errealitatean Antxo Azkarrak zenbateko garaiera zuela uste da. 1.80 inguru, 2 metro inguru, 2.20 baino gehiago. 2.20 baino gehiago. Zenbat ataletan ikusiko da Napartez berrian? 5, 10, 15. 15. Zer zegoen kolokan? Berak bakarrik salba gintzakeenean. Foruak, Atletiken tituluak, ala Nafarroko bandera. Foruak. Errealitatean zer herrirekin dago senidatuta Ataun? Lakar, Sara, ala Bermeo? Publikoaren deia, errepikatu maizu ez? Errealitatean, zer herrirekin dago senidetuta Ataun? Lakar, Sara, ala Bermeo? Sara. Napardezen, nork egiten du Bartolin Pepeko alkatearena baitu izan zela asmatu zuen gizonarena? Anderedo, Beñat Zarrabeti, ala Ramon Agirre? Anderedo. Napardezen, Dragoi Golako zer pertsonaia agertzen da Napardezen? Kaito, Son Goku, ala Krilin? Kaito. Nolako jokoa du Napardez filmak? Rol joko bat, mai joko bat, ala bideo joko bat? Bideo bat. Zer txerrendulari erretiratu agertzen da Napardezen? Marino Lejarreta, Miguel Induren, ala Joanes Omarriba? Induren. Atan Oldede trilogiako platinozko edizioa non saldu zen aurrenekoz? Donostiako zinemaldian, Durangoko azokan, ala Horriagako azteluan? Durangoko azokan.